Coca-Cola lata bat, Coca-Cola lata bat, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia. Bueno, hemen bildu gara eta aitzaki hartuta disko berri bat kaleratu duzula, egun sentia berrentzat izena du. Eta beste disko bat da, 7. zure musikabidean, lehenengo ere bakarkako formatoan, tablatzen zalero, lehenengo diskoa, bakarka. Bai, lehenengo disko luzea bakarka, ze horre hontzan alako kantu galduak izeneko mini maxi bat edo, baina bueno, etzan izan erabat bakarka. Izan zan oso kolaboratzaile askokin baina. Azken urteetan esan bezala bandarekin ibili zara, gero ere Bernardorekin hainbat disko egin dituzu eta zuzeneko, eta honetan esan dezakegu disko biluzi bat dela eta hainbat gauzengatik, ez? Bat tematikarengatik, ez? Gaude disko baten aurrean non badago tematika konkretu bat, disko kontzeptual bat dela esan daiteke goitik bera, eta dena abiatzen da zure amak izandako Alzheimer gaixotasunetik, ez? Hortik abiatzen da pixkat diskoaren kontzeptua eta gaixotasun horren zehar bizitako hainbat pasaizo kontatzen dira disko honetan, ez? Bai, gutxi gora bera ala da, berez bada paseo batzun kontakizuna. Ze pasiatzen hasi ginen diagnosia baino lehen, baino gero ja seitxun diagnostikatu zioten Alzheimerra, eta orduan paseo horiek jarraitu zuten, iaia bukaeraraino, eta orduan da, baino eguneroko paseo horien ere izaera eta aldatzen joan zan, eta eta bueno, urte guztietako bilakaera da kontatzen duena kantutan. Orduan, Alzheimerra bada gaia, baino badaude nik uste dute hori bezain garrantzitsua iruditzen zait zaintzaren gaia, nola kokatzen gaituen persona gaixo bat lagundu behar izana hola, eta inork ez ematea inongo eskulibururik, eta bueno, halako nik uste dut azkenean ez bakarrik Alzheimerrakin beste gaixotasun askorekin ere kolateralak diren gaiak, ezta? Diskoan aipatzen dira Alzheimerra, aipatzen da mina, aipatzen da ambulantziak, aipatzen da gaixotasuna, hitz potoloak, hitz gogorrak, beti ere sentitzen eta bizitzen dituzunean oso gertutik. Idazteko ere, disko zaila izan da, letrak idazteko orduan ere zailtasunak izan dituzu egiteko letra boroil batzuk, behintzat esan nahi zenuna adierazteko? Bueno, izan da bilakaera bat, hor alde batetik ideiak eta jasoa daudenek momentuan, nik uste dut horra agertzen direla pixka bat eta kantuen tonoan ere ikusten dela tamaina hartzen zoazela, ezta? Egoera berriari, gaixotasunari, harremanari, eta orduan, bueno, hor ere aldatzen da idazteko modua eta aldatzen da ere kantuak egiteko moduan neurri batean, bai. Baina bai oso behin ideia horiek hartutakoan eta esan dako, guatzen honekin kantu bat egitera, egia da beldur asko neukala ze tono eman, ezta? Ez nuen gehiagi forzatu nahi, ez nuen esan nahi, olako zerbait egin nahi dut. Nahi nuen utziz, azkenean niretzat bai izan da terapia lan handi bat. Eta orduan nahi nuen kontatu, baina era berean ez nuen ez dramatikoa kontatu. Bueno, ez dakit, ez nuen agertu nahi nire pena kontatzen, ezta? Eta orduan hor deskubritu nuen bi komiki dira, Maria eta Biok, eta da Miguel Gallardok, Makoki egiten zuen marrazkilariak, bere alaba autistarekin duen harremana kontatzen duen bi komiki dira, Maria eta Biok, eta hurrengoa da Mariak 20 urte bete ditu. Eta orduan, izugarria da bi komiki egiten, biak euskeraz daude, bide batez, eta orduan nola kontatzen duen ze goxo, ze gogor, ze xamur, ze gordin, dena nastuta zondo kontatzen duen zer dan kasu honetan, alaba autista batekin bizitza, bai? Eta hori irakurri nuen esan, nik olako zerbait kontatu nahiko nuke, olako tono bat nahiko nuke. Zezin, gauza ez da eskutatzea ezer edo ez da esatea, nik uste du kontatu behar direla gauza dian bezala, dian bezain gordin, dian bezan gogor, baino
ez dut uste ere merezi duenik drama gehiago gehitzea, edo tinta kargatzea justo normalean kargatzen den asuntotan. Azkenean, bueno, hainbeste urte irauten denan, gureak azkenean paseoak igual 12-13 urte izan ziren, eta berez diagnosiarekin 10 bat urte, egon zen ama. Eta orduan, karo, denbora asko luzatzen da. Orduan, bueno, edo hartzen diozu, hartzen diozu kolore pixkat edo tamaina edo bestela da. Hernani txeroiger garraio lantzia eraikuna bere kalea liburua da irakurle grebearentzat irakurgai egokia amaren begientzat kalea liburu ada irakurle grebearentzat irakurgai egokia amaren begientzat Aipatu dut hitz gogorrak direla bai idazteko, baina entzularentzako ere ez dira xamurrak, ez? Morau adibidez beti izan da, identifikatu izan dut nik, kantu serioak egin dituzu, baina umorea beti egon da konstante bat zure musika bidean, ez? Disko guztietan oso tipo, nola esango nuke, divertigarria zarela esango nuke, zure kontzertuak beti daude solasaldi politak eta kantuak ere badute asko orain Super Euskalduna etortze zai burura, edo beste hainbat kantu oso divertigarria direna. Honakoan aldatzen da pixkat kontzeptua, ilundu egiten da, nahiz eta diskoa kolore asko duen, ilundu egiten da gaia, eta entzularentzako agian oso ezberdin izango da zure disko hau, ez? Bai. Kurioso dana da, gertatzen izai dela, hitzak gogorrak izan da ere, hain gai universala da, denoi ikutzen digula zerbaitetan. Sekulatzea gertatu, emanaldi baten ondoren hainbeste jende etortzea, esan ez, eskerrik asko, zorionak, lengoan esan ziaten, iaia, esan ez dakitzen modu nire autoestimarekin, ez zaite holako pelota egiten, ez etorri zitzaidan, emakume ezagun bat, etorri zitzaidan, egon emanaldian, eta etorri zitzaidan esatera, jarri niola musika, jarri niola hitzak berak sentitzen zuenari. Horren esaten zu, joar. Ni sekulaz nun nahi, egia da, beti egin izan ditu kantu xamurrak eta barnerakoiak, baina normalean beti zegoen umorea hortartean. Hemen ere esango nuke umorea egon badagola, baina noski, hainbeste hain sekulaz nahi zagertu hain hauskor, ez da nolabait hainbeste gauza kontatzen, hain personalak, eta orduan horrek erreparo handia ematen ziren, kriston beldurra ematen ziren egia esateko. Eta kontuatu nahi zela, jendeak egiten duela erantzun. Zuk kontatzen duzunez, zuk nolabait zabaldu duzunez heltzea, gero jendeak estimatzen dizu asko. Asko estimatzen dizu, esaten dizut. Edo tokatu zaizu, edo tokatuko zaizu, edo tokatu zitzaizun, baina zaintzarena da, nik uste dut azkenean oso gai universala. Nabarren mila, inongo zeruta, galtzen dira. Musika da lehenik, baina transmisioko tresna ere dela argi dago. Bai salaketak egiteko letretan, aldarrikapenak egiteko, sentimendua kontatzeko eta pentsarazteko ere ez. Diskoa nun kokatuko zenuke letrak? Diskoa orokorrean o letrak nun kokatuko zenuke zehazki? Nik uste dut sentiarazteko eta pentsarazteko. Nik uste dut badala nolabait
neurri batean niretzat terapia ezin dienez, era berean, nik uste dut beste jende batentzat ere terapeutikoak ere izan daitezkeela, edo gustatuko litzaidake, esan, zer espero duzu kantu hauetatik, norbaiti konsuelo pixka bat ekartzen badiote, pozik, ezta, primeran. Eta orduan, hoxe, gero horrek aldaketak eragin ditzazke, nik uste dut baiet, nik egia da niretzat oso prozesu gogorra, baina oso prozesu irakaspenez betetako prozesu bat izan da, oso prozesua beratxa. Nik uste dut azken 10 urtetan eduki dudan gauzik nolabait esanguratsua izan dela niretzat, importantena eta nolabait gehien aportatu didan, ezta? Orduan, hori ere esan beharra dago. Zaintza ez da dena iluna, gogorra, eta nik uste dut hori ere nabaritzen dela kantuetan, eta kantuak egiteko moduan, eta kantua gainera, diskoan oso kurioso da, baina idatzi bezala daude. Ideiak jaso dituen, unean, naiz eta gero igual letra garatu dudan edo kantu egin dudan berandugu, baina orden horretan dihozte kantuak. Diagnosia kantatzen dudanean, da diagnosia eman zigutenean, handi biunetara idatzen dituen zirriborro batzukin egindako kantua orduan. Diskoan ere somatzen da nola dihozten kantuak argitzen, ikustu dut pixka bat, bukaera arte, eta bukaeran ere daude kanturi pixka bat alaiena, poperoenak, horra agertzen da nik uste dut modu nabarmenagoan umorea, baina eska ala izan zen, nire prozesua de pixka bat ala izan zen. Eta guzti hori jantzen, azkeneko jantzi hori jartzen, aspaldiko lagun bat, Mati marrazkilaria. Behartzun ere, ez? Behartzun ere. Matxinekin garbi neukan, baina ez nekin berari zer, oso proiektu berezia da. Eta orduan esan nion Matxin, entzun kantu hauek eta gustatzen bazaizkik egingo jau zerbait. Eta entzun zituen eta seituen idatzi ziren esan ez baietz, egingo genula zerbait. Ze berari ere, berak aita zaindu zuen duela urte 3-4 urte, orduan seitun hartu zuen kantuen, eta marrazkiak ere nahiko dramatikoa dira alde hortatik, orduan bera ere asko sartu zen proiektuan, hasieratik. Eta, sekulako nolabaiteko errefurtzo esan behar du, baina azkenean bihurtzen da proiektuaren beste hankatxo bat, ezta, alde grafiko hori. Printzipioz egingo dut, hain disko konzeptuala izan da, oso disko narratiboa da, niretza da novela bat bezala, hainez kontatzen novela txiki bat, o ipuin luze bat. Orduan, nire idea da, hasieratik bukaerara historia kontatzea. Orduan, hor ere alegin berezia egin dut eta bakizu nik habilidade handia daukadala kantu eta kantu artean hitz egiteko eta txisteak ondo moldatzen egin zortan. Orduan, pixka bat, oreka bat bilatzeko eta dena tono ez dramatikoan, ez serioan, umorea badago, noski. Baina bai pixka bat dena ekarri formato horretara. Ez saiatu egoera arintzen, orduan, eta egin ditudan emanalditan ikustu du funtzionatzen dela. Jendea asko hunkitzen da. Baina, hombre, ezakit. Joaten gara ikustera filmak jakinda negarri ingo dugula. Musikarekin zergaitik ez ezta, neurri batean. Eta orduan lehen neukan horrekin banuen beldur puska bat, eta orain hortxe gaude. Ez dakidana, karo. Imaginatu ditzen zutela taberna batetik jotzeko ostiral bat gaueko 12. Ez dakit izan daiteken lekurik aproposena, ala ez eta horretan, igual bukatuko du jotzen zaharretxetan, gaxo terminal taldeentzat, gurasoen terapia taldetan, baina primeran. Kantu hauek egingo duten bidea egingo dute eta... Andoni, zuzoa zen lekura gu jungo gara ikustera, asko gustatzen zaigu diskoa, asko gozatu dugu ere zure musika bidearekin, eta eskerrik asko gurean egoteatik, eta hori, zuzenekoetan ikusten gara orain. Vale, eskerrik asko zuei. Bai. Coca-Cola lata bat baino gehiago da utopia, baino gehiago da utopia.